Kaixo, txoriene, guardion, zigoriturrita. Berdin. Gaur, betxu, ekarri hotzutolan hastia bukatzeko, erresta bat oso goxua txitxirioeken. Normalian hemen, txorinen egisa da lekaliak eta itxeitxugula batzuk, baina olako gixauak eta asko ez ditxugu eitzen, ez? Denboragatik eta normalian, ekartze ditxugu igual, egositxakuak, potokuak, eta olako... Danetik egin dugu. Bai. Baina, bueno, egisa da, nik 2 urtietan lekaliak eta ez ditxu dela ekarri normalian, eta asko kosinatze ditxu dela etxian. Bai. Da gauza bat, astero 2 aldiz edo jate ditxu dela, holan, koiarako platerak esaten dela. Eta kasunetan, txitxirioak ekarri hotzut, gaur ostirala da, ez da astelen veganoa, baina, joango gara barazki jale aldera, hau da, normalian, nik etxean ingo nitxu nolako, urdai apur batekin, txuixuakin, aragia kutsu batekin, baina kasu honetan, protagonista izango da gazta. Baina, zerrin behar dozu, jente itxoten dauela, a ber, txitxirioak, esan datzut? Bai, baina nola, txitxirioak eta... Txitxirioak gaztarekin. Txitxirioak, kuia, porrua eta tipula erditxa egosiko uretan gatz eta oliba purtsu batekin, 20 minutuan lapiko askarrian. Bitxartian bebai egingo tipula eta porrua ondo erregozi berakatzakin eta gorritxuta dagoenean tomatia botako. Gero piperrautza gehitxu eta danautziko kosinatzen. Gero txitxirioak lapiko askarretik ataratzerakoan barazkixekin pure bat eingo eta salda gorde, eta kasolatxuan kosinatuko tipula eta tomatian txitxirioak gehitxu, barazki krema eta salda apur batekin batera lotu testura lortu arte, eta gero perrexila eta burratakin zerbitzatu. Justo? Ondo? Ose, ja, argi geratu gatzu? Bai, baina jaro txitxirio. Eta baina gazta, burrata gaztarekin. Hori da. Burrata edo mozzarella, edo holanek zeuse krematxua ataratzen da. Bale, oza, oiko txitxirioetatik atarengo. Hori da. Bueno, ondo, bikain. Gure etxean ere txitxirioa, gero, goiarakoa Patrik esan duena, holako lekaliak eta hastian 2 aldiz ero jaten ditugu, txandako juten, hori betikoaz. Lehenko, txitxirioak, edilista, babasuria, babagorria, berrio txitxirioak, babasuria... Eta joaten zer aldatzen. Aldatzen juten, Ni egisa da txitxirioa dira nire gustokuenak. Nolan, top 3a egingo banauen, lehenengo txitxirioak, gero dilistak eta gero babak. Gero babagan artean edana jarriko nauen. Eta honek utzi ditut beratzen, holan beratzen, usten bat txuzue, egun batetik bestera, ondo, bizkor nahi badozue egin, ze prixak azabize da astoin jatzue, nik uste ditut ur berotan, hau da, ura holako irekiten jarri, eta bikarbonatu apurtxo batekin, eta horrekingo dagoena da, dana askartu. Bai, gero, nik nire errezetarako gero txitxirioak zurituta behar ditut, eta zuritzeko ere bikarbonatoa ere erailtzen da. Nik egia esan, sekul ez ditudan zuritu txitxirioak genituen behar izan zertako, eta irakurrin errezeta liburu batetik atara nuen, eta irakurtzen dezaten, txitxirioak zuritu. Egosita, egositako txitxiria zuritu. Egosita gero zuritu. Nik hori ikusi izan dut, humusa eta itxen dabe... Fina bat, testuria ataratzeko, baina pentsatzen lana kristona daukala. Egia da, egosita dauzkazuen txitxiri batzuk, garbantzua, gero, egosita duenean, botate diozu bikarbonatua, nasu ite diozu, gero mikroin labean ero epeldu zerbait pixkat, eta gero uretan sartu, eta holan igurtzi pixkat, eta azala askatzen juten da. Eta errez askatzen da, baina gero egia da, azal horiek kentzen joan behar zara, nik uste nuen, azalak, pixu gutxio izango lukutela, eta flotatzen geratuko zila. Baina ez. Gainean ez. Eta bera juten dira, eta nibili behar zara, azkenean txorrotan azpian jarri, eta poliki-poliki, azkarre askatzen da, baina gero, banatziana, horrek lan gehiago moten da. Azal da guzti ere, txitxirioa, nik urrengo erako errezeta hori egiten badut, ze froga egin dut etxean, egin dut azal da guzti, ze ez dut nabaritzen ezberdinen geratzen da. Nik hemen, noski, azale da guzti. Bai, Txitxe, ez dut zatkendu, azalik. Hemen txegatza purtxo bat, tipula erdixa jarriko bebai, porru bat, eta kuia satitxo bat. Hau, lapiko azkarrean itxen bozue, 20 minutu. Bestela, ordu pare bat, hor, kosinatzen zauzen bitartian. Bai, tamainoen arabera, eta gutxi gora bera, bai. Gero esaten daue, batzuk izaten badie txitxirioak berrixako gaztiak, osarrauak, lehorrauak egoten di orduan, hori da.
Bueno, hemen, betu, porrua erabili behar duzun ondan, porruan histori batzuk ekarri izkizunik, bueno, itzein izan dugu hemen, ja, faraoien sasoian eta hor, beraien jeroglifikoetan dagertzen dira nola, piramideak egiten zituzten langileak eta porruak eta jaten zituztela, orduan gizakiak duela 3.000 urte baino gehiago ja porruak jaten dituen zerbait da, berarekin zenbat, porru saldatik hasita, bitxisua krema, ostorea bebai gamba eta porruekin, kitxa bebai porruarekin zehona geratzen. Gure saltzetan eta porrua espaldima dukau, ez dakit ze gertatuko zen bereitaz. Batzuk truko moduan patata tortillai porrua botatzen diote, esate dute finagoa geratzen dela, kipula salea naiz. Bueno, hain badaude, eta kontua da, nik nahi dituen, anekdota gehiago aurkitu, porruan inguruan itxi erabili behar zenuen, eta sartu naiz, bilatzailean da euskeraz jarri olengot, porruan inguruko bitxikeriak, eta euskeraz oso gutxi. Eta gero jarri du, curiosidades sobre los porros. Eta bako zeren inguruko pila eta hartu zeien? Zerena? Perros. Porruan inguruko bi gauza, ez, kontua da bai, eta jarri diot, ez porruak, eta jarri diot, eta hala ere porruan inguruko, oin, aipatu ditudan gutxi hauek, basuntza daukatela, faraoien garaian, gero lehen esatezu erdiaroan ustezula suerte eta ematen zuela, da jendia boltzikoan ematen zituela, 3 gauza, eta beste dana da... Porru batzuk? Boltzikoan oran porru batzuk? Porrua, horri lagundu dituzuela, eta sartu, ondo hilo jungo zara. Bai, itxaropena eta beraztasunaren simboloa mentzien porrua. Bueno, zuk txakurra, zure amak txakurra daukasun hontan, ekarri dizkizu berezitasun batzuk txakurra inguruan. Txakurren inguruan itzein aldu, porruak eta txakurrak, bueno, ez dakit, zekusi gehiegi daukaten, baina... Bueno, gero txakurra lotuko ditu gaurko gidoiarekin baita. Nola bai lotuko ditugu, esan, olako kuriosia txakurren inguruan. Bueno, lehenko eta behin, usaimena bakizu oso dukagu, guk reseptoreak ero usaimenakoa 5.000 dauzkagu. Txakurrek zenbat? 300.000. 300.000? Bai. Horretik, eta bueno, esate dute, gaixotasun batzuk eta aurkitzeko gai direla usaimenarekin eta txakurrak eta hori, gure espresioak eta ezagutzen dituzte, gero daltonikoa dira, hori jakingo zenuen, txakur zaharren abadu zenbat urte bizi izan zen? 29. Bederatzi. 29 urte. Gure 160 urte gutxi gora bera izango zirenak. Badie batzuk. Lehen txakur hauek ez daizu gaur egun itxuekin da laguntzen dekuste ditu. Bai, golden retrieverrak. Dozen gaur egun raza ezberdina da. Labradoriak da, bai. Noiz hasi ziren horiek erabiltzen? 1850. Alemaniarrak izan ziren, lehen mundu gerraren ondoren, hor zaurituta geratu ziren soldaduei eta laguntzeko erabili zituzten. Gero, hor dago, labradoria. Labradoria esaten dute, beti goze dala. Eta esate dute, jaten ematen bai oso, janda. Hori txakurdanekin pasatzen da, ez daukiela holan fondorik, ez? Uste, labradoria nadala exageratu. Kontu zibili, kisketak initxiatia, ero bestela, hola, miaska itxo guzela. Guk familixan aukidogula, labradoria edo golden retrieverrak, eta horrek, arazo aukitzen da, potoldu itzen die, hori segitxuan, erien nagisak, alde batetik, eta pila bajaten da hori. Bueno, honek, antza daukate, zanan da, eurako gen baten mutazio bat, zeinek esatzen duen, azetuta, egon geldi. Hauetan behintzat dela eta garo, ematen badiozu, pentsu batian. Janda. Zuk hori bakitzu, norbaitekin ez daukotzunean nolan, igual harreman handirik, edo ikusten duzu baixia dala, edo lotzatizia, txakurra ukitzen badau. Eta txakurrai buruz, galetzen botzazu, segitxoan ingo dazu laguna. Bai, Hori da nire teoria, bai. Bueno, gaur egun, etxe batzuetan da jartzen dute, kartel bat, kontuz txakurrarekin, da holakoak. Nire lagun batez zeukan, txakur txiki bat, eta karteloa zeukan etxean. Kontuz txakurrarekin, eta azpien txikian, ez zapaldu. Oso, parregarria zan bere etxeak gote ziren. Bueno, hori erromatarrak mosaiko eran jartzen zuten. Bai, jartzen zuten kontuz, beraien terrenoa, gero inguruak eta zaintzeko, kartel hori jartzen zuten. Txakur milioiduna daude. Badaki, hori seri bat ikusi nagoen. Da holako jendia, hartuta, bere erentzi guztia, hartuta txakurrei usten diotenak. Eta txakurran zaitzaia, Bai, ordan zaitzaia geratu dara izate. Bale. Zer gehiago? Gu baino 10 egin gehiago dauzkate. Hau da, 52. Zer gehiago? Belarriak bakizu moitze dituztela toki guztietara.
18 muskulu dauzkate belarrietan. Eta garrantzitsuena txakurren artean, betxu, pila badauz, olako astegixetan eta udaletxeko, bai. ez dakit nola esaten den euskaraz perreretan da, Bai. Olakotan, eta hori, jendeak ointxe uda partien eta abandonatu txeitxu asko, hori gabonetan hartze itxuste honeko, itxelako txikitxua esako politxa, baina txakurra lana daukie, erantzun dizuna hundixa die, eta hasi itxen die, orduan, badauz, astegixetan eta txakur pila bat adoptatzeko desietan dauzela. Berez, txakurrak erostian hori pentsatzen gatela apurtxo bat, zagit, pena emate ozta. Hor, beti esan da, hor, oikoa da zu esan duzuna, ez? Umei ero, txakur bat nahi du, bale, oso ondo. Txakurra nahi badu, patrezan, aldala, aztegi olako toki batera, non txakurrak, utzitako txakurra dauden, baina argi izan da, ez umea nahi duelako, baizik eta etxean denok nahi dugulako. Hau da, gurasoek, ze umeak nahiko du, baina azkenean bukatuko dute gurasoek zaintzen txakur hori. Hori da. Orduan, argi izan da hori, argi baduzu etxe guztian, bai, txakur bat ekarriko du, tokia badukagu, ondo da, atarako du egunero hainbat aldiz, txakurrak ibili behar dute. Ez dira hartu eta lotu eta txixa kaka etxera. Eta gero badauz, arraza desberdinak eta egoten die, edo tamainuak eta pixuetarako, edo ze gisa da, soia solako agunetara txakurpila bat dauzela, eta galdetuko tzu, izaten bazara, nire amaman adineko emakume bat, gutxi mugitzen dana, edo gure dagoena bakarrik konpainia itxeko, egoleko txakurtzara handi bat, ez zizu hartu, edo honek arrazak izaten dila gixau, hori mendira joatekuak, da honek border collieak eta, hori nire amamak adibidez ezin izango zagoen hartu, ze horrek lan pila badauka. Batez ere, animali muikua direlako, eta azke, hori, aldan inean, nik txakurra izan dut, eta nire txakurra, askotan, galtzamotzetan ikusten nuen iskutatu iten zen. Zaten nuen, utzia, zu pakean, nahikua da. Segi hortik bakian, nik zein diat iri. Hori bai, orduan... Nirea oso nagisa da, eta behin eraman gauen olako... nire ama oporretan joan zan, guk ezin izango gen zain duzu oporretan gauzen bebai, eta olako txakurren hotelera edo... Badaude, gaurrun gero eta gehiago dago tokik. Eta tipuak esan zaben behitxu, 20 urte dara mazkit, hemen txelanian, eta ez dut txakur nagirik ezagutu, bizitza santan. Hau bezalakorik inoiz ez, ez? Inoiz. Beraz, batzuk euriarekin eta ez ari gustatzen bustitzia, eta egia da gero eta gehiago ikusten dira gaur egun txubaskero olako txaketakin eta txakurrak eta iparre gure ematit. Eta gero mentxorien, esan izan dugu, ez? Katuan umiak, katakumiak. Bai. Horrek asko bebai, ez dakite izango dan bakarrik marrazki bizirunetan eta olako kontutan, ikuste dituzu txakurrak eta jabiak, antzata dana daukie. Bai, badaukate. Ze azkenean, zuko horra aldera, zuk esan duzuna, ez? Azkenean ez da berdina, zu kirolaria ero baldin maza, baita ere konturatuko za, eta txakur bat hartuko duzu, ez? Zurekin bat etorreko dana, ez? Ez hartuko txiki bat etxean laguntzeko olako bat eta mendia, ibiliko dala, eta ibiltzen dira, olakoak ibiltzen direla jabian atzetia, baina, gehiago sufrituko du, horrelako brako bat baino, ero jaski bat baino, ez? Honedeke korrik gaiteko eta beltzen dienak, orduan, horre baduka pixka zentzua, ez? Baduka bai. Kontua da, txakurra nahi baduzue, Patrik esan duena argi izan, dirua dala, ze hor badakizue, bakunak direla, jana daidala, ez da izer, eta, eta erantzukizu, hori da, txakurrak oporrak ez ditu hartzen, zuekin oporretara juten mazatea, olako hotel batean utzi beharko duzue, hori ere dirua dala, zuekin eraman barko duzue, eta horrek, era batera zuen oporrak, ez dugu esan, baldintzatu, baina, bai, kontutan izan barko duzuela, toki batzuetara juteko, eta hortik barko duzuela. Ez utzi txakurrak kotxian hor, kriston beruarekin, gero, mesedez. Ni oso txakur saleanaz. Ni asko gustatzen dela animalixak orokorrean. Baina, gero ez da jende gehixauk, bakitzu nire adinekuak batez be, ez daukegun umerik eta txakurra danak baina. Eta esaten daue, eske ume bat lana da, lanpia bada. Txakurra, egisa da, umiek baino lan gutxiago ematen da, baina lana bebai bada. Ez? Bai, hombre, bixak eta argi dauena, ez da, txakur bat etxean eukiteko lan, ni batzuk ikusten joan hor lotuta. Potolo, ez da izer da. Hor, nerabe bat oso ohikoa da. Irudi hori herri askotan oso ohikoa da. Nerabe bat, txakurrakin, telefonoa begira, txixa, eta vuelta. Kaka, etxea. Hazen nahi zuzatea, txakur hori zoriontzu ez da izango. Eta etxean, agian baiteko dute pila bat, eta baina,
Palan pixaten Bueno, barda. hementxe gu bagara txoriontxu, naiz eta ontxe apurtxo bat negarrez ibili, txitxirioekin, gaur txitxirioako sinatzen gabiz, hementxe egozten dabiz txitxirioak, Bai. eta hementxe gabiz, bueno, apurtxo bat oinarrixa itxen, eta oinarrixa itxeko edo zaporia emoteko gure txitxirioi, porrua, berakatza, gero gehitxukotzat bai tipula, eta tomatia eta piperrautza. Lekale danek nik naiz eta barazkixekin egin. Naiz eta otarranxekin bebai asko gustatzen jate itxia. Edo lan, barazki jaliak beti piperrautza. Bai, hanik ez duzi gotatzen piperrautzik. Inoiz? Etxian, inoiz ez. Dilista ibesta? Ez da ez, sekula. Ez dio gotatzen. Nik ez dakit jaten batzuk. Bakarrik, holan, piperrautza bai, bueno, balako txerrikiei eta olakoak itxeitu danean. Bai? Olagarruari, behitu, probatu zuen itxeiz olagarrua piperrautza gainen diona, oso goxua dau. Bai, Gaizian prestatzen omen dute. Proaukot, ez dut segura proau da. Eta gero beti bai, ez dakit, bueno, paiari, botatzen dio bai, eta beste biru gauzai, nez? Eizan, espezianik, erabiltzen ditu, baina holan bai. Kontua da, nik gaur txitxirio euskagun nontan, bakizu, atarra dela beste korronte bat oin txitxirioen, lekaleen kontrakoa. Beste bat? Ba, bueno, a ber, hor daude honek paleo dietako jarraitzaien artean, eta hor atirada bat, eta honen, benetan beldurra ematen duela. Bakitzu ze ematen dauen, ze argudio ematen dauen. Ze eurak justifikatzen daue esanez paleolitikoan bagolako gauzak etzabiela jaten. Paleolitikoek eta besta etzaukien olako koltsoi bizkolastiko honek loiteko, eta eurak ondo egiten dabelo. Ez bizkarra gustora duki, orduan, argudioa pentsatu eta apurat pobria. Nik uste dut, paleolitikoan jate zutena, harrapatzen zuten guztia. Hoi ba, hoixe. Egonteko zeuden ez, hau zekalea dira, ez hau ez dut jaten, eta hau. Egungo bazien, ez da? Lehen eta behin, gizakiak argi zeukan eta beti eskura izate zuen, bueno, neguan ero izan ezik ero, fruituak, landareak eta olakoak izango ziren. Animaliak harrapatzen zituztenean, zeukan, arrisku guztiekin. Orduan, bueno, da hemen, txorienen, badakizue izaken duen, hemen ikertzaile, paleo atzeratu dindala 4.000 urte atzera, olakun bat, orduan, bueno, gero da gehiago jakin, gure antzinokoena, gauzak aldatzen doaz, garai batean esatezan mundua lisua zala, eta antzaga borobila omen da. Bai. Orduan, bai. Baina kontua da, haue botatzen duten argudio, nik uste dut guk zentzu bat badukagula, eta nik entzute ditutolako gauzak, eta ez diet kasu egiten. Baina olako askok, sare sozialetan jartzen dituzte, eta gazte batek gero hartzen du, eta irakurtzen ditu, pixkat ez, paleoan inguruko zerbait nahi duenak, jarraitzaile batek, eta irakurtzen du. Lekale proteina urria dauzkate, ez dakit zer, ero antielikagaia dituzte, antielikagaia dira, daukate sustantzia batzuk, zeintzuk gure ez dizkigutela usten zurgatzen beste elikai batzuk. Bueno, horrek gauzak, eta gezurra dira, eta botatzen juten dira olakoak, eta orduan, gizendu iten dute, ez daukate, hartu, eta batematek, kasu inaldio, eta mina hondi inaldio, non gaina gaur egun esaten dan, astean 2-3 eguna gutxienez jan behar dira lekaleak. Orduan, ez dakit, jende honi zer nundik ero atatzen duten, ero argudioak eta... Gaur egun informazio pila bat daukagula. Gehiegi. Eta alatabe, jendeak olako gauzak itxen jarraitzen dagoela, ez? Azkenean zuk informazioa bilatzen dozunean, normalien bilatzen dozu, zuk irakurri nahi dozuna. Bai, zuk egiten duzu filtro hor, lego eta ben, zareak ezagutzen zaitu. Orduan badaki zuri nundi gutxi gara bera ze behaldu, zer bia, eta irakurriko zu betiko esaten, atera zait hemendik granoa, batek segunda, ez dio, kasurik ingo, izango da ez da izet, eta beste bat jungo da zeitu medikoana, hemen grano honetatik gero infekzioak datoz, zeinek erasotzen dioten gero atxasalai eta usteldu egiten dien da. Ja, dana katastrofea, ez? Eta irakurtzerakoan zuk, liburuak hautatzea itxuzu, zuk, ez dakit, 10 liburu irakurtza bat itxuzu urtean, edo 5, edo 4, edo, dana dela, aukeratuko itxuzu, zu ados hausenak, edo, ez ditzuzu normalian iritzi desberdin asko irakurtzen. Orduan, paleodietan eta olakotan, hori izaten da, hori elixan eta lehen, ez? Norek itxen zaren irakurri itatzi eta holan, bakarrik, elixakoak eta esaten zaren herri xumeak jakiten badau, idazten eta irakurtzen eta aukitzen badau eskuragarri informazio dana, hau izango da katastrofia. Negozioa akabatuko zen. Hori da, ikusten duzue ezetz. Gaur egun gizartea dauka informazioa eskuragarri gainera, mobilan, hemen poltsikotik atara eta nahi dozuna momentuan
Aldozu jakin. Baina jakina filtroak egiten, eta beti esaten hori, eta kontu zibili behar da, ze gaina gaixotasunekin da, jendeak esan dudana, atera zait zerbait gorria hemen. Sartzen da mugitu horren arpegian orban gorriak. Eta zuk esan duzuna, batzuk eratzen dira txarrenakin, eta azten dira beraie bakarrik medikatzen hor beti, jun profesional bategana, beti mesedez, profesional bategana, edozein konturekin duda baldin baduzue, gauza batzuetako ondo dago, sarea, baina 100% ez fidatu berataz. Eta, bintzat, erreze eta honean, profesionalak gu gara. Honen konkretuki. Hementxe, barreskixak erregozitxa, tomatia gehitxukotzat, tomate saltza onan apurtxo bat, eta piperautza bebai apurtxo bat. Orduan, hau da nahin gau, kosinatu daixenolan zu motelian, eta bueltan etorriko gara, txitxiriak egozitxa dauzenean. Nik lapiko askarrian inditxut badazpada be, ointxe ja, preste goteko, aurreratzeko, eta orduan etorriko gara, barazkiak birrintzen, salda gordetzen, eta txitxiriak egozitxa. Hemen txeauko ja, barazkitxuak erregozitxa, eta lapiko askarrian sartu duguna ondo banatuta alde batetik, barazkixak, hemen txitxirioen bat bai jauzi da, txitxirioak eta hemen barazkixa bai, desegin da purtsu bat, kuia azkenean biguntxua da, baina horrek bai emongotza bai gure zaporia, eta hemen txeaukau salda. Orduan, ontxe, honek ingo itxugu, birrindu, horako barazki krema bat lortu arte, eta hau ona gehitxuko, holan behi, barazki kutxu gehixau izeteko. Lehen, paleo gora paleo bera ibili gara, ez dakizunentzako, paleo dietan hor, esan da, dana proteina animaliak eta izatzen genituela, eta hortik tira iten duen, joera bada, ez, paleoa, ez, gutxi gora bera. Orduan hori arkituta, hor, bakizu tomate mota ezberdina dela, ez? Tomatea, udare modukoa, rafenakoa, pila bat daude. Moin, tomate berri bat, hasi omen da, Zein? Broma da, ez? Ez, benetan egia da. Ipurdi tomatea. Ezagutzen alduzu ipurdi tomatea, Patri? Ipurdi tomatea horrek zeitzen duzu, ipurdi xasi o forma satarra dauka. Nik ezagutzen dut tudelako satarra. Ez? Baina... Ez hortik, ez? Baina, ipurdi tomatean tudelako satarra egon alda udare tomate bat, ipurdi tomatean egon alda raf tomate bat, egon alda beste honek bihotza erolakoak. Hori omen da diotenez, antza, umeen parke inguruetan, horrela, saltzen dizuet erositako presioan, Umeen parken inguruetan, umeak tomatea jate ditu. Juten da, goroski hoie botatzea iskina batean egiten du, eta hor, jandu tomatea, hor, hasiak daude. Zarinetako umetaz gabizitzen berda. Ez dakit, edo zein. Konkua da, gure kaka artean egon aldan hasia hartu, eta gero, egiten baduzu lurrian hor, tomate bat, landare bat ataratzen dela. Gertatu da, eta horiek, horrela, ez dakit, nik ematen du horrela entzun da promoa dela, baina zein ibiltzen hor parketan behiratzen, tomate landare bat atarako zen, da, unundik atera da, eta gero hasiko zen ikerketa behiratzen, da, inguruan, ez dakit, goroskiak erokusiko zituen, da, esango zuen, behira, seguru dala ume ematek, izena jarri diote, omen da, orduan, aurki... Eta orduan, edozein barietatea da izan. Eta zuen umei utzi ezue parke inguruetan da kakaiten, lasai, geroan baratzak eta atarako ditugu, eta teoria hau jarraituz behintzat, horrelako erresa baldin bada. Zelako teoria? Ez dakit, baina irakurtzen zu, eta da, beti, ez da izu, albisteak eta honek interneten bapatzen saltatzen izu, ipurdi tomateak, eta... Deitu iten dizu eta sartu itxezea irakurtzera, ez? Ditxu badago, ontxe ez, baina nik 2008an probaun hauen, bakarrik gauzat ezan bete errezideana, hemen txitxira gehitxu ditugu, saltzakin, barazki kremakin eta lehen erregozitxako barazkitxekin, eta ontxe saldakin joango gara testura lortzen. Hor badau, nik 2008an probaun hauen kopiluguak, dara munduko kaferik garestixena. Horretaz itzen izan du. Animalitxo batei emototzien olan asixak, eta... Kafealia janiten ditu, eta gero kaka iten ditu horiek, eta hori erabiltzen dute kafeale hori, kafea iteko, eta hori munduko garestiena. Hori da, beraz hor, badau. Hemen txitxirutara bueltauz. Hau,
oso goxua dau, eta gero testuria holan kremiana, hemen ikuste duzue dagoela tipul zatitxo bat, moztu duzue, ikusi duzuen moduan, moztu dugu dana fin, porrua, berakatza, tipula, barazki krema bai birrindin dugu, baina aukeri egongo zan hau, tomatian egon dien erregozitxako barazkitxako bai birrintzera, eta ondokan finaua geratuko da. Nik itxe itxutan nian lekaliak eta etxean, barazki pusketekin eta jate itxut. Baina nire etxean beti egon izan da, hori, dana birrinduta, barazkiak eta? Ume asko, da beti nire amak eitzen zaben beti, purian, edo beti dana ondo pasauta, egia da babarrunei eta ni gerriako Tolosako babarrunak eta eitxean, kipula txiki moztuta, eta 2 ordu eta pikuan eta egoten danien, desegin itzen da kipula hori. Txiki moztuta botatzen badiozu, oso horik hortun. Era tradizionala gainera hori da, babarrunak ere itekoa. Babarrunak, kipula txiki moztuta, normalen da, bakarrik kipula, olio txorrota da bat, eta utzi luze. Gauza bat indot txartu. Zer indot txartu? Martorria? Martorri xaukeratu perrexila behiarrian. Ez dut zabotako. Zeba? Baina martorria kalterik ez. Gaina, honek kurri txura dauka, horrela, eta norbaitek hauan sartzen duenean? Igual, ez dut adeseo botako, Ez? Bueno, nik martorri zarrea banaiz. Ez, nik ez dut zabotako. Venga, mozzarella... Ez que hola, ikusi dutenean horrixak ez zabotaiena, segitxuan ez dut, ez ebe. Bueno, zuek etxean perrexiakin. Eta burrata gazta edo mozzarella apurtxo batekin bebai, oso goxo. Orduan hemen, atziko gara apurtxo bat. Eta gero hemen botako eta desegin ningo da, ez, zerbitzatzeko garaian. Bale. Bueno, hori entzun da, zuri holan, ematen du, Patrizia Biteliri ezaiola martorria gustatzen. Pia gustatu gara, baina receta honetan, ez. Bueno, hor, sukaldari jendea uste dut dena gustatzen zaiela, eta ez, eta karri zuet nik, zerrenda bat, sukaldari ezagun batzuei zer ezaien gustatzen. Hor, Madrileko diverso jatetxea, 3 Michelin izar, honik David Muñozei, Patrizia Vitali bezala, maspesak ez eizki gustatzen. Gero hor dago Begoña Rodrigok, hau da, honek txef irabazi zuen, Michelin izar badauka honek. Bai, Valentziakoa. Bai, horrek berai gozoak ez eizki gustatzen, ez da gozo salea. Ez ebez? Gozo salea ez da jango ditu seguruen, baina ez da. Joan Rokak, usar esaten duen ez duela jako inoiz. Zer? Txakurra. Barra esan dizu lehen txakurrakin lotuko nuela gaurkoa bebe. Bueno, txakurra ez lukela jango, horrek esan nahi du, eskaini diotela, ze hauek azkenean mundu guztian zehar bidaiatzen dute, Korean eta ni badakito itxura dola, han badaude txakurra astegiak eta. Gero badago Fina Puig de Balek, hone Les Cols jatetxia omen dauka, eta honi, eta gaina dela, baserri mundukoa 0 kilometro betikoa, untxia sekulestu jande. Untzia, ez? Beitu, igual animali moduan daukalako maskota moduan interpretatzen dagoela. Baina bera gaina dela jatetxe mundukoa, ez? Orduan ez dakit, mundua baserri ingurukoa eta... Oitxura kontua da. Eta Ricard Camarera, honek dauka bere jatetxe izen berdinekoa, 2 Michelin izar, honek gibela daukaten kontuak, orduan, seguruenik honen jatetxeetara juten bagara, ez dugula olakorik aurkitu. Eta nahiz eta zukaldari esan horrek ez, horrek ez dago esan nahi, danetarik jaten dagoela. Ez da utxia hori. Tipo, platertxo sakon bat... Hemen txebetzat. Hor, ni bera erabat adoz nago, arginanok esaten duena. Zu joten zako, imaiako jatetxe batzuetara eta, jatetxe batzuetan, niko imaiakoetan nik uste hori ja errespetatzen dutela. Ogia, kalidade txarreko ogia. Zuzaz, goi-mailako janaria, goi-mailako edariak eta ogion bat eman mesedez. Eta hori, uste ja jatetxe honetan eta nabaritzen dela. Beste batzuetan, euskate hauek erdi egozitakoak hauen labean azkenean berotu batekin bukatzen dituztenak. Hori pasau jakon, nire lagun batei, noia esatera izena, baina zan, Bilboko jatetxe oso on bat, non menuak pila balixo dauen, eta ogixe zan izostuta. Orduan ez da, kalitate honekoa izan, ikusten zinun nola Desizostu gabe? Zauen, desizostuta, baina igertzen zen, izostutako gisa zala. Orduan, olako jatetxe baten, nun, Euskal Herrixan bizizaren, dauz, laba on pila bat, okin on pila bat, hori bez? Parean jumar dute batak eta beste. Hori da. Beitu, gazta holan jarriko dugu. Holan, beitu, batzuk jatzen dutzie, ogi pusketak, beste batzuk, Ibarrako piparrak. Bai. Guk jarriko dugu, kasu honetan. Eta martorria? Martorri ez. Gaur ez. Gero igual argazkirako perrexia jarrikotzat. Litero eltzapurtxo bat. Beti guztetan jalderi. Oliba lan txorrota bat. Gordin. Txorrota txikitsua.
eta listo. Itxuran holan kurri ere eramaten duela, bez, Patri? Bai, itxuran bai, baina tomatiak inda. Hemen gure txitxirioak burratarekin. Hala, pa. Hartu, zati hau gola, no sé. Denakin hartzeko meni, ez? Bai, hori da. Proba, ustak gatzian ez da proba goitxo. Txitxirioen zaporea gehien bat, burrata krematxe usten du, baina zapore egia da. Testurian ematu dut zabaina. Bai, burrata ez dala holan zaporea hundiko holan gazta bat, ez? Niko leunak eta dira, eta gehien bada hori, krema puntu ematen diola. Krema pila bat, eta gero egetzen da hori, piperrautzen zaporien, nik esadutzutela, banazela oso piperraut salia, tomatia, baraskixak, azkenean da platero bat, bari, beti gauzo itxuta edo euskara izan bat egon bat ez be, honek lekaliak aragisakin jatiana. Baina, ez dauko zer ikusirik. Baitxu, tomate eta gaztakin, itxusako goxo. Ba, nik honekin kroketa batzuk ingo dutzuaz. Txitxiroek ekarri itxuzu. Kroketak iteko. Bai lagunok, gaurkoan nik hemen, Patri eta David Muñozen kroketak ekartzen dizkizuet. Txitxirio, mas, pasa eta urdai azpiko kroketak. Ni baina zelako nahasketia jarri dozun hor. Bai, gainean moldatu indot errezeta, Berez, egiten da ore bat, hemen txitxirio gozia dauzkagu, eta egiten da txitxirioekin, ziapearekin, gatz eta piperbeltz eta olio txorrataratekin birrindu, eta gero betegarri moduan sartzen zaio mas pasa batzuk eta patea erdia. Zer necesidad, Eta froga egin dut etxean, da ez zait gehi guztatu. Eta gero egin du froga, eta pateak bildu iten du dena. Bolak egiteko errexau da. Ales falta danez, esan dut alesek esango zabena. Proba duzu bexamela eta urdai espikuekin olan. Zer, kroketak ikien aldie. Bai, horrengo baten ningo itxu. Hauek horrela ingo ditu. Txitxirioa, mas pasak, patea, ziapea, gatz pixka bat, piperbeltza eta oliba olioa robotean sartu eta birrindu. Jarraian, urdai azpikoarekin bildu, arrautza, irin eta ogi birrindutik pasa, frigitu, eta han. Erresa, oso erresa. Bai, ordan hemen, pixka da, Patri, bakit, maspasa, baina puntu bat izango da gozoa, gazia, gero urdai azpikoaren gazi puntuarekin eta kontrasteekin ziapea benabaritzen da desente. Onartu gotzuk. Bai, bueno, probatu ingo ditu, eta gero hori bada izango du, kendo maspasa korreman. Bueno, maspasena, nik aitortu diot, ez da nire gauza lan gustokuena, baina egisa da norbaitxo lan arraro egiten bajako txitxirioak erabiltzea, kroketa batzuk egiteko, guk beti ezagutu ditugun honek falafelak, jende askok igual ez dau jakingo edo ez da hitz, baina txitxirioekin beba hitzen da, kasu honetan beratzen usten die, baina orea, edo gorputza ematen dutzana kroketa edo bola horrei, txitxirioa die, beraz kasu honetan, ondo, bai? Baduka, ondo doaz. Maspasa hauek 2 ordu izan ditut uretan. Ardotan, patxarretan eusartuan dituzue, baina beratzen izan ditut ordean ikusti dituzue nola pustuta dauden. Hidratatu da dauz, ez? Bai, erabat. Eta oin, hau sartu, eta hemen, txerri pate bat, txerri pate normal bat, hartu, kalidadeko alba da, hau ere, barrura. Bai, patea sortu zen erdiaruan edo horitzen zabien, arrainen eta aragixan soberakinak itxen zituzten fin moztu, eta horrekin ore bat lortzen zen, ez? Gaur egungo prozesua, apurtxo bat finaua da, eta baduka lan gehiago, mentxorienen egin izan ditugu, ez? Animali desberdinen gibelekin, egin izan dugu oiaskoanak, txerrixenak egin dugu, ahatianak, ez? Gaur egun foie grasa ezagutzen dana. Baina ezberdina da, ez hori, benetan, esatia danai, foie gras eta pate, ez dala berdina, Hori da. Saldo. Bai, foie grasa da, gibela. Punto. Hori da. Eta badago, ahate gibelaren patea, ere. Orduan da, ahatearen gibela, eta horrekin indako pate bat, da, pasta bat, ez? Hori da. Pasta bat edo ore bat. Horregatxi, hori, foie grasa deitzen dugunean, bakarri da, gibela holan. Plantxan edo ondua, edo... Kozinatu hemen, labean egindako guk ingen duena moduan. Hori da. Baina, pate pila bat dauz, vegetalak bai, lekaliekin itxen diena, holan veganuentzako. Eta pate mundua, beraz, zigorrak txerrixana, mas pasa, txitxirio eta ziape kroketa honek itxeko.
Zerbait ezberdina. Gorputza, zaporea ematen diote, originala bintza bada. Eta biltzeko balioko digu, Ba, bintzat, esaten daue nutrizionistek eta patearen kontsumoa izan bidala noizbehinkakoa, zera oso energetikoa, kaloria pila bat ditxu bai, baina alatabe nutrizionalki interesgarrixa, ze, bueno, azkenean animalixan atalak die, ez? Normalien, beraz, proteinan bai, oso aberatsak. Bai, eta hori, lehen garai batean esaten zen, hori botatzen zila osagai ezberdinak, eta horrek luzatzea lortzen gendun hori, eta gaina, emaitza goxua bazan, are eta hobeto. Zigor, nik lehen oso adi ikusi zeitxut gai batekin. Zein? Ipurdi tomatiekin. Eta filosofia honekin jarraitxut, igual, txorienetarren batek nahi dau, hortua jarri, holan bere tomatiak eta bere letxugak eta piperrak eta jasotzeko hortutik. Orduan, ontxe, emango zuegu, gomendio pare bat. Oso ondo. Zu gainera hortua daukatzu, beraz. Bai, guk badauka. Bueno, nik, a ber. Hortua nire amana da, guri deitzen digu laguntzen guteko, hortua amana da. Hori argita garbiz, ez dela amak, hori, esate, hortua niria da, eta zuek zarete, noizean behin laguntzen duzunak eta lapurtzera zatoztenak. Hoi zaitezu. Bat ez be lapurrak esaten dira. Ez pentsa, nik berak esaten dit askotan, ze bakizu, hortua da, momentu baten, azten danean emoten daude osagai batzuk, kuiatxoa tomateak eta horrek azten die ematen, eta gero, zeituan heltzen die, orduan, janin barrian, eta berak, zigor, eraman tomate batzuk, eraman ez da izer. Bestela, nire juten naizenean ez diotolan gehiagi, naiz. Hartzen be? Hortan, nire nahian parian, motel gatzen. Bueno, hemen anaixa, eolan... Gauza, 10 moduan. Bueno, gomendioa Elena, ez dakit zuek etxien itxendo zuen, da, barazkixak oran, batera landatzea. Badoz barazki batzuk daukela harreman simbiotikoa, hau da, batera estia ona dela, ze lagundu itxendotza batek bestiai astera, edo hobeto astera. Harreman hau izan laika debez, tomatea eta albaka. Ez dala bakarrik entxala da ondo datu zela. Bai. Baizik eta bebai hortuan landatzeko aproposak die. Normalian belarusaintxuak jartia hortuan landarien artean onak izaten die, horako bakterioak, eulixak eta intsektuak eta usatzeko. Horren zukonen berririk basokatzun? Horre, albaka guk egizan, gure albaka ez dugu egiten inoz, gure txien, baina gauzatzuk, guk gurian, bai izan ero ikusi izan ditugu, tomatiai, ero lekai, batez ere lekai, parrak, ero babai, ez? Parra jarri bazaizkie, hau da, parra die, makillak jarri bazaizkie. Garai batean, ero bai iten zen, guk etxean ingen duen baita, hartoa jarri. Hartoa eriten duzu lehenengo, hartoa esten, eta ero hartoak egiten ditu, makillo horren lanak. Gero, baba, ero leka azten da, hartoaren inguruan, eta hori babakin bai egiten zen. Eta hori egisa da, hortu handi bat aukitzen badozu, edo hortu, txikitxok bebai, azkenian pentsa automatiek, urpila bat bie dabe. Eta zerek bie daue bai urpila bat. Tomatek ez da hori, da, nahi dut esateo. Ez, baina, ondo etorri da, ze jendeak hemen, beti tomatea, urestatu. Tomatea nundi dator. Mexiko honetan, kriston teokietan azten dienak oso lehorra dira. Tomate asko hemen nundi gartzen dituzte. Lehen Kanarian ditik gartzen zen, Marruekosetik pila bat gartzen dira. Hemen ohitura daukagu, beti urestatzeko, eta jendeak ito egiten ditu porruak. Ero tomatea, bakatu. Orduan, hori, ondo etortzen da asaltzea, ze batzuk urestatu, ez ez? Tomateak ez duela behar horren beste. Nik pentsatzen nik ona dela, tomatiak itxotzea, bintzat, behin, ze horregatik akatxetatik bebai jendeak ikesingo dago, ez? Bai, zu guzti. Pentsatzen do bai, ez? Baina nik ikuste dut hori gure aitzitxek, eta lehen egun guztia egoten zen, tomateak asko urestatzen ziren, eta nik zen, baina... Gero, itzegin da dakienakin holan... Oitxura kontua. Bai, eta hori... Eta gero hori, gorrina edateatzeko normalagoa da, baina, bueno... Hori, ari horretik jota, bitxu, landariak ezagutzia, ez? Tomatiak ez diela urestatu biher. Bai, urestatu bai, baina ez horren beste. Bai, urestatu. Belarusaintxuak, alba da egunero. Edo bintzat, albaka, martorrixa, perrexia da olakuak. Hori, bakoitzak bedaukot bere zainketa eta bere sasoia. Hombre, baita. Hori hemen txekidoien jartzen dago, barazkiak sasoiaren arabera aukeratu. Derrigorrezkoa da, ez? Noiz erein eta noiz jaso, bestela ez jatzu hasiko. Edo hasiko die oso motel, edo ez die bere puntuan egongo. Orduan, horrekin bai, kontuan auki.
zu kroketak ontxe, bale, urdaiazpikoa kanpotik. Urdaiazpiko geruza bat, ikustezu hartu, eta ingo ditu kroketa luzengak izango dira. Hartu, orea, egia da, bitu, orea oskailuan sartzen baduzue, ordutxo bat ere oskailuan, gorputza hartzen du, ez bota hogi birrindua eta botaldiogu, eta lantzeko erresagoa, ez? Baina hobeto aukeran horrela, eta oskailuan sartzen baduzue, gero lantzeko erresago da, eta ero egiten duguna da lan. Hartu, urdaiazpikotik. Urdaiazpikorekin bildu, eta gero hemen izango da, hori betikoa, irina, arrautza, hogi birrindua, eta hemen bai, garrantzitsua, olioa oso bero egotea, ze hau, kozinatuta badao dana. Orduan bakarri behar duguna, kanpoko gorritu politori kurruskari eguz dezagun. Bestela, lehertu ingo dira, eta, bueno, badana, kristo bat ingo dugu. Orduan, olioa bero. Osondo. Beste gomendioa da, bai, oso simplia, baina da, klimatologia kontuan aukitzea, naiz eta sasoia izan, zu jaken bezu, Euskadin bizizarela, eta ezagutzen dugu bergaraldian eta badauzela holan olibonduak eta, baina, zu kontuan aukibizu bai, zure lure demua, zure klima, zure etxeko edo zure hortukua. Ze hor badauze bai, zitrikuak jarriko ditut, edo hori, olibondo bat jarriko dut. Hori be, igual, ez dutzu kristoneko usta emongo, baizik eta izango da, putxo bat, motelagoa. Hor, Jakoba Rekondok askotan, bere ikusten asteetan hitz egiten duenean, galdera bera botatzen du, ez? Daukat hau eta ez zaitu ondo, ez? Nora begira daukazu baratza, itzaletan dago, eguzkiak ematen dio, horrelako galderak eta oso garrantzitsua dira, eta hori ez dala berdina, etxostian, da ez da, gero pinudia dauka ondoan, eta eguzkiak egunean zehar ez dio joten, landare batzuek eskertuko dute, eta beste batzuek ez. Orduan horrekin ere, kontutan izan behar den zerbait doala, Bai. Hemendik, irinetik pasa ditugu, oin, hogi birrindutik. Hogi birrindu kurruskaria. Bai, ez da zetan izen berrolako hau da oin lodia, baina horratzean geneukalako, hogi birrindu normala baldin bagozu, ez dakit, balio digu, Zuk, zure aman hortutik ona txorinera ekarri izan duzu tomatiak, eta, txorineko... Iraian azten garen ekarriko ditut. Iraieko programetan eta ekarri duzu. Aurtenik hortua jarrikotenez, zehose ataraten bada, ekarriko dut bestela. Oso positiba ezara, ja uste duzu, ja ziratik, etxia lehenengo ondo jartzen neiko lan izango oso. Ez, sartzen azen lehenengo egunean, hortua. Lehenengo hortua. Apostu bat ingo du? Ze. A ber, zer... Pipertxo batzu behintzat ekarrikotzu. Bestela, anai erakutu... Geroan etiketak inez ekarri, ez da izer... Bakitu nire amakortua daukala bebai. Bale. Bestela, ama hilapurtu da ekarrikot, nirea... Bale. Papelakin, plater zapal bat atartzen bai zu, Patre? Atarakotzu bai. Bueno, bale, nik hitza hartzen dizut. Eta, a ber, honi, egurra emango diot. Eta, eta nabaritzen dugun, hor zuek, itxasua zenbatera daukazu, Patre? Hor kresala nabarituko da, ez? Bai, baina tomatia gazixauak, olan gatzik ez dut zaugotako, ez? Ez dakit, hori ere, ze badakin landareak eta bintzat, hor itxasondoan bizidan jendeak eta erreiten ditula, ez? Kresalak, ero... Negatibo azten gara, Ez, nik, ez jakintasunetik, Patrizia. Ez dakit. Ikusiko. Momentuz kroketako jasatera. Hori da. Eta hauek, gazi puntua izango dute, gozo puntua ere izango dute, eta txitxirioak, batzuk egosi ditugula, soberan geratu zizkigula, beste modu bat baliatzeko, ze hemen jendeak oraindik salda egiteko nahi eta nahi ez txitxirioak erabiltzen du, eta agian, ez da, humus bat, ez da animatzen ero humus bat, baina, hemen patea nik uste dut eskuragarri daukon zerbait da, maspaxak, oin esango dizugu, bota behar dien ero, ez? Bai, bestela ez bota. Bestela ez bota, eta bestela betikoa bater esan, pexamelak inin kroketa normal batzuk, eta erurdai azpikoa jan, ikusten zuen, hauek, nola, kurruskari. Ointxoran segitxuen progu edo itxo iniko... Utzi guzuen minutu bat eta beste batzuk gehiago sartuko ditut, eta oin jango ditu bestela, beti bezala, hau zapaiak erreta. Eskerrik asko, zigor. Eta minutu pare bat ondoren, hemen jateko modukoak gure txitxirio, maspasa eta urdai azpiko kroketak. Hala, ba.
Hau da... Danak ekutu behar dituzu? Oia, aguakatia bezala, supermerkatuan. Oia, jendean, prak, danak ekutzen. Ahí va. Ziapea. Eitortuko zut, xarrabok espero nitxula, eta oso goxua dauzula. Eskerrik asko, Patricia. Eskerrik asko, espero dut, zure piparra bezalako onak egotea. Hala, azte buru hon, azte linen gauz. Hori da, beste bi errezeta zora gerri.